Pariseko ekimenarentzat! Bolontatea! Esker! Herria zurekin! Jon Gurari! Herria zurekin! Orain artean, justizia eta polizia arduradun guztiek kasu honetaz erranduten guztiak gezurra izan da. Frantziako eta Espainiako polizia eta justizia zerbitzuek eta Michel Ailonari eta Alfredo Pérez Rubalcabak bazekiten aspalditik Jonen gorputza preparen zela. Guk bagenekien Jonek ez zuela sosarekin ihes egin. Naiz eta asteetan zehar salduna izan diguten bertsioa izan. Eta hori ez dugu sekulan antziko, ez dugu sekulan barkatuko. Segur izan. Gertatu dena jakin arte ez dugula amore emanen. Ez dugula barkatuko, egia nahi dugulako. Gora jo!